eroso inorrekin. Inorrekin. Dare alde batzukin gehiago gertuatzen geanak, beste batzukin. Baina nik pertsonalki, eno, eske, benetan, ez da itzein da duketa baitare kalen, eta enoke jakingo, benetan. Iruitzen zait, izango litzekela akordio puntual batzuta iristea batzukin, da besteta batzukin, baina koalizio batez edo lehendakaritzara iristeko baten batekin akordion batea iristeko nik neu izan.